Jardunaldi hauen helburua litzake pixka bat genero ikuspegitik edo genero ikuspegia bera bertsolaritzan pixka bat txertatzea eta jendea esan bezala sentsibilizatzea. Orduan, genero ikuspegia aipatu dut baino gehiotan, ja hirugarren laugarren aldiz, eta genero ikuspegia bertsolaritzara ekarri zon lehenengotakoa edo behintzat ikerketak egiten hasi zen lehenengoa Carmen Larrañaga Odriozola da. Urte batzuk badia aparkatu zola bere ikerketa, eta bueno, eskertzen diogu hemen gure artera etorri izana. Bere dokumentatuta daukagun lehenengo ikerketa orain dela 18 bat urte indakoa da. Ordutik lanen jarraitu zon, berak azalduko digu igual hobeto. Eta bueno, bera filosofia ikasitakoa da eta filosofiako irakasle gaur egun Donostiako Usandizaga Institutuan. Eta ez dakit besterik gabe, nire sarrera baino interesgarriagoa izango da segurazki Carmenek esateko daukana, orduan berari emango diot hitza. Bai, eskerrik asko konbidatzagatik, nire aspaldiko ikerketaren berri ematera zuei hemen. Alaxe da, 1982an hasi nuen ikerketa emakume bertsolaritzan, eta ikerketaekin eta berehala paradoxa batek hartu zuen indarra. Hauek ziren bere terminoak. Gure etxean eta ingurukoetan bertso zaletasun handia zuten izebak eta amonak ezagutzen genituen. Beste batzuen bertsoak eta bereak abesten zituztenak. Bertso giroa hurbiletik bizi eta gozatzen zituzten emakumeaz inguratuta bizi ginen. Okazio desberdinetan zaletasun hori azaltzen bazekitenak. Hau horrela izateak ulergarria zirudien neurri batean, izan ere, bertsolaritza gure herriko kultur ondarearen atal indartzu bat delako. Eta haren zaletasuna, hurbiltasuna eta ezagutza, kultura horretan bizi zen edonork eskura zezakelako errez. Hiru hauetatik eta beren ondoren bertsotarako trebetasuna zetorren. Dator, berezkotzat jotzen zutena garai batean, edota jainkoak emandako dohaintzat. Ez baitzen kanpoko baliabide berezirik behar trebezia erdiesteko. Eskolak, maxumaistrarik, testuribururik, nahikoa zen ahozko kultur giroan murgilduta bizitzea, trebezia edonork bereganatu ahal izateko. Hala ulertzen da behintzat Txomin Garmendia bertsolariak okazio batean esandako hitzetatik. Bada euskera arraza garbi-garbia, mendian zen, egitazko arrazak bertsolaritza berekin du. Berezkotasun hau erakusteko, Garmendiak hauek ekar zituen gainera gogora. Gure auzoan egona zan bertsotarako egokitasuna zuen bat. Pedro omen zuen bertsolari arrastoa zuen bertsolari horrek izena, ta Pedro, aurten gari egiten abendun, ta besteak, bai, garik egingo bagendu, honen beharra bagenun. Orduan, jarraitzen du Garmendiak, euskaldunak berez izan du hizketako egokiera hori. Hor daukazute, aita semeak zagar ondoa txukuntzen atxurrakin, da, haitik moztu du adarren bat, eta mekauen diez, aurten baino hobe genuen iez, eta besteak, ibai baino iez. Beraz, ahozko kultur giroa indarrean zirauen bazterretan, ulergarria zen hainbeste emakumeen bertsotarako afizioa eta habilidadea. Ulergarria ez ezik, arrunta. Baina begirada batean, arrunta eta egunerokoa zirudiena, ez ohikoa bihurtzen zen berehala egoera mantsoago behatuzkero. Eta okerrago oraindik desegokia. Izan ere, kultur ondare bat eta bera partekatzeak ez du ziurtatzen hango herritarrek beti kide direnik. Eta honelaxe gertatzen zen geurean ere. Bitan bereizita bizi ginelako, sexu genero egituraren arabera. Elkarren ondoan bizi ginen bai, baino une eta toki askotan nahastu gabe. Bakoitzari zegokion esparruen baitan bizi ginelako. Generoaren egiturak ezartzen zituen mugak eta hierarkiak hautsi gabe. Eta honela dator bigarren paradoxaren terminoa. Bertsolaritzaren errepresentazio gehienetan ia salbuespenik gabe utxune handi bat nabari zen. Emakumeak falta zirelako. Beste era batera esateko. Bertsolaritzak bere garrantzia handitzen zuen esparru eta okasioetan gizonezkoak besterik ez zituen onesten. Plazak betetzen zirenean, sariak eta ohoreak eta aipamenak banatzeko orduetan, alegia,
tradizioa gailentzen zen hoietan guztietan, bertsolaritzak ez zuen tarterik emakumezkoentzat. Herri tradizioak bere ospea eta oniritzia sustatzeko emandako urratsetan, edota bere aginpidea eta nagusitasuna sendotzerakoan, emakumeak ez zituen aintzakotzat hartzen. Izan ere, hoietan guztietan emakumeak zeuden ikusgaitz, ia erabat. Paradoxa honen argudioa gure gizarteak nola kontatzen zuen, begiratu nahi izan nuen. Geure burua zerbait ikasi eta argitu asmoz. Nekez ulertzen baita kontraesana. Haren nekezago euskal gizarteaz esan oidena kontutan hartuz gero. Eta zer da esaten dena? Bertan emakumeak direla nagusi. Matriarkatu batean bizi garela. Zein ote zen nagusitasun hori galdetzen nion nik neure buruari, enuen eta alakoren arrastorik ene inguruan sumatzen. Ordurako, sexu generoaren ikuspegia aintzat hartzen zuten ikerlanak ugaritzen ari ziren akademian eta kanpoan, taldeetan eta bakarka. Ikuspegi hori, aztergaitz izango zuten departamentuak ere sortu ziren Euskal Herriko Unibertsitatean. Esan behar da, erronka berriok etzetozela utxetik, gizarte mugimenduak eragindakoak zirelako. Beste erabatera esateko, emakumeek taldetan antolatuta, urtetan burututako lan politiko eta borrokari zor zitzaiela. Berdintasunaren alde, feminismoari esker. Izan ere, gaurtik hiru hamarkada atzera begiratuta, zera da ikusten dena. Gizarte aldaketa handia gauzatzen ari zela, eta ordura arteko genero bien artean naturaltzat jotzen ziren segregazio eta mailaketa gaitzesten zirela. Dagoeneko ez ziren onargarriak sexu generoaren araberako sailkapenak eta bereizketak. Are onartezinago, emakumeon ezabaketa edota gutxiespena zekartenean, hauetatik bietatik ondoegi osatuta bai geunden. Garai berritzaile eta itxaropentzua zen emakumeentzat, alegin handi batek ekarrita. Baina giro berritzaile honetatik zenbat kutsatuko zen bertsolaritza ikusteko zegoen. Baita ere, bere egitekoa, noraino egunoratuko zuen bertsogintzak gizon eta emakumeen orekaren alde. Labur esateko, hauxe zan nire ikuspegitik begiratuta inguratzen ninduena. Bitartean ba, desoreka. Hau nola gertatzen zen begiratzera abiatu eta berehala konturatu nintzen, bertsolaritzaren nortasuna jende aurreko agerraldiek gizentzen dutela. Jarduera publikoetan errotzen duela bere indarra. Agian, horrexegatik, bazegoen bertsolarien egitekoa izendatzeko beste adiera bat, plaza gizon. Alegia, agerikoa baino gizonena. Jakin bagenekien bertsolariaren egitekoa irudimenari eta sormenari lotuta zegoela, umoreari, hitzei, eta gizonei. Orduan, kreazioa, irudimena, ironia, funtzio organikoak ote ziren, naturalak, berezkoak, biologiak emandakoak. Estitxu Arozenak ederki salatu zuen behin bertsotan berezitasun genital alakorik etzela behar bertsotarako. Naiz eta batzuk berri hau pozik hartu ez, zion berak bertso hauetan. Entzungo ditugu berak esan da bezala. Historian, lehenengo aldiz, kantatuko dute hiru emakumeek, gaurko eguna bezalako, ospakizun batean. Demostrar
Bueno, ba, hauek azken hauetan fijatu naiz ni batez ere, baina beste guztiak ere ondo egonda entzutea, eh? Okazio hau Donostiako Victoria Eugenia Antzokian bertsolari eguna izan zen 1983ko urtarrilaren 24ean. Orduan bertsolari nafarrak 18 urte bete berriak zituen. Oholtzaren gainean berarekin, ikusi dugun bezala, Iratxe Ibarra eta Maialen Lujanbio. Arrozenak haietan aurreratu zuen pronostikoa bete dela argi ikusi da. Ondo asko frogatu delako gizonez izatea ez dela akatsa plazetan bertsotarako. Emakumei etzaie ezer falta, haiek ez bezalako sexu organo dutelako. Adimen funtziotatik hurbilago dago eta bertsolaritza sexu isuretatik baino. Eta eufemismoetara jo gabe, gordin eta garbi esan da utzi zuen Estitxu Arozenak. Baina bertsolari gazte hauen belaunaldira etorri arte, Plaza Andreren berririk etzegoen apenaz. Izan ere, nekez aurkitzen da hauen arrastoa eta heltzen zaiguna zeharka eta kasualitatez gainera. Emakumeen ekarpena eta abilidadea plazetan desegokia bailitzan, lotxagarria, gogoratzerik merezi ez duen hoietakoa. Gogoangarriak ez diren zera hoiek ezabatzeko joera erakutsi dute ahozko kulturan oinarritzen diren gizarteak, diote adituek. Ahantzkorra dira gizarte horiek berentzako garrantzirik ez duen arekiko. Beste era batean esan da, ahozko gizarteek ezabatu egiten dute jasanezina egiten zaiena, beren baitan homeostasia mantentzearen, hau da, oreka. Honi gehitu behar zaio gainera gizarteak ahantzkorrak direla emakumeen ekarpenekin. Gure herrian halako zerbait gertatu dela pentsa zitekeen, Bilintxek bertsotan aipatzen duen bere garaikidea den Hondarrabiko dama bertsolari batekin. Honela diote eta bertsoak. Hortazkatzute. Aspaldian Josepa famatua zeunden, gu berriz ikusteko desiotan geunden. Hondarrabi aldean aditzen genuen dama bertsolari bat nola baseguen zeinek Euskal Herrian parerik etzuen. Bertsoak jarraitzen dute, baina bueno, hori nikoa da nire argumentarako. Baina fama haundiko dama bertsolaria zen arren, Euskal Herrian parerik ez zuena gainera, bere izena besterik ez da ezagutzen, gainontzeko guztia herriaren memoriatik ezabatu delarik. 19. mende bukaera aldera, kronika batek beste bi bertsolarien berri ematen du honela. Se hallan dos improvisadoras, la invencible María Argain de Cambó y Ana Etxegoien de Asparren. Estas dos mujeres son alternativamente espirituales e irónicas y tienen arranques felices y fáciles. Hau irakurri eta bertan esaten denaz ondo erreparatuz gero, galderak bururatzen zaizkit. Non daude garaiezina zen kanboko arganien ekarpenen beste aipamenak?
halako oniritzia eragin zuen bertsolarien emanaldiak nola ez du arrasto handiagorik utzi. Beren bertsotarako trebesia frogatutzat ematen denez gero, zergatik ez dira aipatuagoak. Informazio falta guzti honen arrazoia ez bada bertsolariaren gaitasun eskasari zor, eta ez dirudi horrela denik hoietako bat invencible dela esaten baita, zergatik ez dira gogoangarriak izan beren herrikidentzat? Zergatik ez dute oroituak izatea merezi izan? Agian, emakumei, beren burua agerian kokatzeak, laister ikusiko dugun bezala, merituak kentzen zizkielako. Eta horrelakorik gerta ez edin, errespetagarri ziren andreak hobezuten bere doainak agorara ez ekarri. Baina ekartzen bazituzten, ez ziren luze oroituak izango. Burka efektua deituko diot nik gertaera honi. Gure gizarteak ere emakumeak mamu itxurako estalketara behartu dituelako bertso munduan. Izan ere, egon emakume ugari egonda bertxotan abila, are gehiago. Bertso eskolak sortu aurreko belaunaldietako bertsolari askoren trebesia, beren etxeetako andre eta emakumei zor omen zaio beraiek diotenez. Agian, bertsolari guztien atzean emakume bat dagoela ere esan genezake. Eta aldi berean, ez dago andra hauen jitea itxuratzeko modurik, fantasmekin gertatzen den antzera, dira eta ez dira. Eta kasu guztietan denetan, andreen ekarpena estalita geratzen da, ikusgaitz ia erabat. Batean, gogoangarriak izanez eta gure oroimenetik ezabatuko zirelako homeostasiaren erruz. Bestean, emakumeak bertxotan bikaintasuna erditxearen, etxean aideak dira beste ezer baino lehenago, amak, arrebak, izebak eta abar. Beraz, baldintza hauetan nekez aurkitzen da plaza andrerik lehenagoko bi mendetan. Hitza bera, adiera okerrekoa zen, berari zegokion funtzioa beteko zuenik etzegoelako. Gaur oraindik onartu gabe dago gure hiztegietan, nik dakidala behintzat. Jakin beharko genuke zergatik. Plazandrea idatzi eta zuzendu beharreko adiera okerreko hitza da plazandrea. Beranduago ikusiko dugu, Joseba Zulaika antropologoak ze esplikazio ematen dion honi. Utsune honen arrazoiaz gehiago jakiteko asmotan, honela galdetu nion behin Jose Lizaso bertsolari zenari. Zergatik hain andre gutxi bertsotan? Hauxe erantzun zidan berak. Esan behar banu garai hartan emakumerik ez azaltzea, ez dakitzeatik izango zan, baina bueno, ametitu ere etzituen ametituko, herritik bialdu nik uste, hainbeste kongregazio eta zegoen bezala orduan. Inozentzio Oleak galdera berari honela erantzun zion. Plazetan ausartzen zen emakume bertsolaria, neskazar geratuko zen. Oleak ba omen zuen arreba bertsotan ederkizekiena, baino beti etxean, etxetik kanpo ez da pentsatu ere, zioen berak. Jose Lizaso eta Inozentzio Olearen erantzunetan jasotzen den gizarte ikuskera aspaldikoa erabat anakronikoa dela dirudi. Emakumeek bertsogintzan gaur ez dutelako orduko oztoporik bizi. Are gutxiago, neurri hartako zigorrik jasango. Erbesteratuak izan, andretzat nahiko dituen gizonik aurkitu ez. Azken hau, zigortzat jotzea irrigarria da orain guretzat. Baino haien eta beren aurrekoen garaian, neska zarra izatea etzen beti xamurra. Adiera hori iraintzeko erabiltzen zen maiz. Beren lepora txiste errezak eta broma astunak egiteko. Labur esateko, haien egoera barregarritzat hartzeko. Goikoa zelakoen besteen egoera zibila, ezkonduena demagun. Guzti honen adibide aparta dago bertsotan jasota. Bertso jarriak dira. Goazen historia kontatzera auspoan datorren moduan. Bilbaoko Ibai Zabal errebistak sariketa bat antolatu zuen, 1902. Urtean. Laugarren gaia neska zarrak izan zen. Lehenengo saria, Errenteriako euskal idazle trebezan Enrique Elizetxeak irabazi zuen. Beti bezala, bertsoak Ibai Zabalen argitaratu ziren 1902. Apirilaren 13. Izan zuen ordea nork erantzun, Jose Pantoni Senpelarrek eraso zion, eta gogotik eraso ere. Festa ederra sortu zuten. Jose Pantoni Aranbarri Petriarena Senpelar bertsolariaren iloba zen. Errenterian jaio eta bertan hiltzena. Herri berekoak izanik biek, Enrique eta Josepa, elkar ezagutzen zuten,
eta beren liskarra konpondu eta gero lagun handiak egin omen ziren. Baino adiskidetu aurretik oso bestelako kontuekin nahastuta ibili ziren. Elizetxeak jarritako bertso iragarriak iraingarriak direla medio. Naiz eta honi ezitzaien horrela iruditu. Izan ere, bere bertsoak eragindako haserrea eta sumindurarren ondoren honela zuritu nahi izan zuen bere burua. Enuela inorengandik farra egiteko asmorikan, txit maite nituela neskazarrak txikitandikan. Enituela lotxatu arazi nahi, baizik eta Ibaizabalek agindutako saria nahi nuela irabazi. Baina zuek, dudarik gabe, ez dezute ondo irakurri bertsorik. Eta ofentsarik etzagoen tokian, badagoela irutu zaizue eta zapla. Eta aurrerago Elizetxeak hau. Nik nire aldetik agintzen dizuet ordainetan, eskatuko diodala jainkoari, eman dezaiola neskazar guziari zenargai onbana. Edo aberastasunak. Jakin nahi baduzute, Elizetxearen estiloa nolakoa zen eta ofentsarako tokiriz zegoen ala ez ona haren bertso sortabi. Enpleatzen ez bada gazte dela neska, pasa beharko ditu makina bat kezka. Burutik zoraturik zenargairik ez da, horra azkenerako neska zarran festa. Aurpegi simur begi zorrotzak besteren akortzta aginak, ezurra gogor eta gainera hankak ez daude harinak. Ilea txuria naiz beltzatutzen egin nahiko aleginak, asko dituzte muño ederrak dira debestak eginak. Bueno, asko zuzeagoa dira bertso hauek eta danak dira horrelakoak edo antzekoak. Eta orduan, bertso berri hauen berri, izan orduko Jose Pantoni Petriarenari bere herriko lagunek Elizetxeari erantzun egin behar zitzaiola eskatu zioten. Izan ere, haien garaiko ikuspegitik begiratuta ere, bertsoak iraingarriak eta madarikatuak ziren, onartezinak, eta neskazarran indignazioa eta haserrea eragin zuten. Sari bat irabazteagatik beren duintasunaren kontra Elizetxeak esandakoak barkatzeko etzeuden prest Xenpelarren herriko neskazarrak. Eta honela erantzun zion Jose Pantoni Petriarenak Elizetxeari, bertsoak lagun askoren oihartzun gisa zetozela adieraziz. Enuben bada pentsamendurik zuri bertsoak jartzeko, baina lagunak esan didate isilik ez egoteko. Motiborikan ez dugu eman zu horrela mintzatzeko, ez diran gauzak esan dituzu dina da minberatzeko. Ibaizabalen zari txit bat irabazteagatikan, gogora etorri zaizun guztia esan dezu gugatikan. Nik esan behar banu, mundu ban zaude gar gure gatikan, zuzendatzeko zendagarririk, ez da inungo botikan. Emakumeek hitza hartzearen garrantzia onelako eta bestelako adibidetan argi ikusten da. Ez soilik bertsolaritzan jakina. Hitzekin osatzen dugu munduaren errepresentazioetan, haiek tokirik ez dutenean, errepresentazioak partzialago dira. Gizarteako atal baten ikuskera falta zaielako. Eskasagoak eta ahulagoak ere bai. Izan ere, zer nahi dela uzia, neskazarren errepresentazio osatzea esaterako, zentzu egiazkoago dago, iztunak ugaritzen direnean, maila berean kokatu eta gero, beren esanak dialektikatik datozenean. Alegia, definizioak negoziatzen direnean. Eta bertsolaritza hori betetzen duen adibide aparta da. Gure adibide kasu, Elizetxearen ikuskera ez dator bat Petriarenak zuenarekin, zeren eta hitzen adiera iztunek sortzen duten neurri handi batean, beren egoera partikularra eta soziala direla medio. Horregatik dira ezkertzekoak emakumeen hitzak munduaren ikuskera orekatzera datozenean, partzialtasuna baztertu eta aurre iritziak desestaltzera datozenean, burka efektua indargabetuz. Gainera, garai ilunagoan esandako hitzak diren heinean, urriak eta bakanak, beren balioa handitu egiten da harri bitxiekin gertatzen den antzera. Bere garaiko mundu ikuskera orekatzera datozen urrengo bertso hitzak, Inaxia Etxaberi zor dizkiogu. Anaitasuna diskarian argitaratu ziren 1955ean, baserriren batzuei erantzuteko. Hilabeteak lehenago aldizkari berean irakurri zirenak, Aitonaren malkoak izenburupean.
oikiakoa zen Inaxa Etxaberri baserriren bertsoak min handia egin zioten, gauza zuzen bat etzelako bertan esaten Gipuzkoako neskaz. Eta horixe zen Inaxa sasoi hartan, Gipuzkoako gaztea. Etxabe etzetorren bat baserrik zioenarekin oso bestelakoak zirelako bertsoek salatzen zutena eta oikiako gaztearen bizitza eta egoera. Salatzen zituen hoien artean hau aukeratuko dugu. Nobelak ondo irakurrita gabaz zinetara irten, guraso zarrak negar eginez zutondoan itxo egiten. Beren hizkuntza bajutzat bota eta beste bat hitz egiten. Noizbait ezkonduta hasitakoan etxeko lanak egiten, zua nolatan pizten dan ere askok ez dute jakiten. Beren hizkuntza bajutzat bota eta beste bat hitz egiten. Hori azpimarkatu dut, etzen egia Inaxa Etxaberren kasuan. Zeren eta oikiako gaztea bertsozale handia izateaz gain, bertsoak jartzen zituen, batzuk sarituak izan ziren gainera eta argitaratuak besteak. Sarituak sortatu ziren haietako batean, baserri bera zegoen epaimaian, eta eguneroko bere kronikan gertaera honen berri honela eman zuen. Como apreciarán nuestros lectores, ha sido un pleno triunfo femenino. Siempre existieron en nuestro país mujeres versolaris, como también existe un rico anecdotario de las mismas. No actúan por imperativo de sexo en los certámenes públicos de improvisadoras, pero esto no quiere decir que no las haya. Beraz, baserrik onartzen zuen bertsotarako dohaina zuten emakumeak beti egon direla. Gogora dakarren adibidean, era bateko garaipen femeninoa izan dela aitortzen du, bi emakume sortatu zirelako sarituak deialdi berean, 9 partaide artean. Bigarrena, Justina Aldalur Iruretagoiena. Kronikaren arabera, emakumeek bertso hitzak gogoko zituztela argi dago. Ha sido un pleno triunfo femenino irakurtzen baita. Eta aldi berean, beren hizkuntza bajutzat jotzen dutela leporatzen die beste okazio batean. Ez da harritzekoa Inaxa Etxaberren amorrazioa eta mina. Zeren eta hizkuntza bajutzat botzatzen duenak bertsoak landuko alituzke. Neke hori hartuko aluke bere hizkuntza maite ez duenak. Lan eta neke horiek hartzen dituenak, hizkuntzari leialtasuna eta atxikimendu handia diola jakin beharko zuen bertsolari handi batek. Baina haren bertsoak ez ziren goiko salaketera mugatzen. Oker gehiagoren erruduntzat jotzen ditu baserrik Gipuzkoako alabak honela esateraino. Gazte maitea esaten zidan, gauzak bai oker daudela. Gu sasoikoak ginen denboran etziran behintzat honela. Haundikeria eta lujoko grinak gaur bai indar daukatela. Ekaitz gogorrak gure soroak galtzen dituen bezala, sinista sasu emakumeak galdu behar gaituztela. Hauek irakurri eta Inaxa Etxaberren erantzuna laizter etorri zen, bertsotan. Honela azpimarratzen zuelarik, bihotza nola jarria oso daukaten minberatua, eta hori geinare hitz larrietan jarri zituen, argitaratu ziren bere bertsoetan, etzen gutxiagorako. Baserrik etzuelako tarteri ikusten alaba zintzo eta zuhurrentzat. Ez ote zegoen batere Gipuzkoa osoan, ez da Inaxa Etxaberri zikiera, nola hitz egin zezakeen baserrik modu mingarri hartan, jakin bazekienean beste erako gazteak zeudela inguruan. Biak bizi ziren Zarautzen, eta biak ziren Frantziskotarren, Hirugarren, Ordena edo Anaidiaren partaide. Elkarren berri zutenez, baserriren bertsoak non uzten zuten Inaxa Etxaberri. Hain gutxi balio altzuen oikiako gazteak Elizaren aginduen arabera bizitzeko egiten zuen aleginak. Zeren eta baserrik Gipuzkoako neska gazte guztiak multzo berean sartzean denak berdintzen zituen, salbuespenik egin gabe. Gipuzkoako lengua alabak etziren honelakoak, dio baserrik beste bertsoetan. Halako generalizazioak eta aurreiritziak nola etziren amorragarriak izango. Mingarriak, dio Etxabek. Jakina, etzirelako zuzenak. Haiek zuzendu beharra zegoen, eta lan hori oikinako neska batek hartu zuen bere gain. Horrelaxe sinatzen ditu bertsoak, ez du bere izena jartzen, oikinako neska. Baserriri erantzuna izen burupean, Inaxa Etxaberrik 22 urte zituen orduan.
emakumeak utzi gaituzu oso okertzat hartuta, munduan diran zori gaitzdanak guri lepora botata. Giza semiak ote dauzkatzu oso santzutat hartuta, gai honen kontra zer esanikan etzait niri orain falta. Bihotza nola jarria oso daukaten minberatuta, eta ordun jarraitzen du bertsoak zaten. Bertsolaritzan emakumeek duten tokia ulertu asmotan, orain arte ekarri ditudan adibideak bertsolariek emandakoak dira. Beste iturrietara begira jarri, eta Joseba Zulaika antropologaren lan honekin aurkitu nintzen. Bertsolaritzaren jokoa eta jolasa. 1985ean argituratu zena. 8. kapituloan, neuk bertsolariei egiten nien galdera bera dator. Zergatik ez da orain arte emakume bertsolaririk egon? Antropologaren erantzunak honela dio. Gure kultura tradizionalean, plaza eta taberna gizonezkoaren leku bezala definituak izan direlako. Espazio hoietan ematen diren ekintzak gizonarenak dira bereziki. Argibidea handiago ematen du Zulaikak, bertso munduan emakumeen utxunea hobeto ulertzeko, galdera honen erantzunetik datorrena. Bertsolaritza zer da, jokoa edo jolasa? Bi hitzen artean alde hau dago. Jolasak umearen portaera markatzen du. Jokoak gizon helduarena definitzen du. Emakumearen posizioa ez dago garbi joko jolas oposaketa honetan. Alde batetik emakumeak ere pertsona helduak dira eta jokatzeko gai. Baino bestalde, kultura tradizionalak ez du normaltzat ematen emakume jokalaria. Joko tratua egokia ez denez, gizonezkoak neska edo emakumearen gana jolas giroan hurbildu behar. Gizon batentzat ez da egokia emakumezko batekin borrokan, jokoan. Era berean, emakume eta gizonezko bat bertsotan aritzea, kultura tradizionalaren domeinuak nastea izango litzateke. Bertsolaritza, beste zeinai joko bezala, zehazten du Zulaikak, gizonei dagokie. Emakumeekin bertsotan aritzea gauza normala balitz, bertsolaritzaren definizio implizitoa jokoa baino jolasetik hurbilago egongo litzateke. Eta ondo dakigunez, umeak bakarrik ari daitezke jolasean, dio Zulaikak. Bere hausnarketan, Zulaikak argitu gabe uzten du. Kultura tradizionala, sexu genero sisteman errotuta dagoela. Eta sistema hau, botere sistema dela. Bere egiteko nagusiena, bi generoen arteko bereizketa markatzea delarik, hierarkia edo mailaketaren arabera. Bertso jokoen egitekoa plazetan erabakitzen da. Boterearen esparru simbolikoak diren gune hoiek, plazak, derekaturik zeuden emakumeentzat. Las mujeres bersolaris no actúan por imperativos del sexo, zioen Basarrik 1945ean. Hala da, sexu genero egituraren agindupean, esparru publikoak itxita zeuden emakumeentzat. Eta horrexegatik, kontraesana zen plazandre hitza. Orain, plazetan ugaritu dira emakume bertsolariak, eta txapelketen bidez, joko kompetitiboan parte hartu ez ezik, txapelketak ere irabazten dituzte. Aurrera pauso guzti hauek, andreen boterea handitu den seinale dira, emakumeen garaipenaren seinale. Lorpen hauetatik abiatuta, beren indarra bertsolaritzan handituko ote da, parekitasuna egia bilakatu arte, txapelduna emakumea izatea, salbuespena gerta ez dedin, beste bertso arloetan ere berdintasunaren aurrera pausoak gauzatu behar dira. Karguak banatzerakoan, lan promozioak bultzatzerakoan, haien ekarpena gorozterakoan, eta bar. Iruitzen zait, bertsolaritzan, gizartean gertatzen den antzera, urrats asko daudela oraindik parekidetasunaren alde aurreratzeko. Eskarrik asko zuen arretagatik.